itxaso naz, eta 2019an hasi nintzen nire enpresegaz, Titontziak ditzen dana, eta bertan zeramika feminista egiten dut. Titontziak niretzat da emakumeen gorputza ontzietan jartzea. Ohoratzeko modu bat da, nire gorputzagaz hasi zena eta gaur egun bestelako emakumeentzat edo gizonentzat ere. Oso bide zaila izen zen, ze neu hasikera baten turismoan lan egiten neban, eta izan neban prozesu pertsonal oso gogorra eta guztiagaz aportu neban. Hasi nintzen arte ederrak egiten eta lehenengo urte horretan zerbait egin nahi nueban nire gorputzagaz eta batean deskubritu nueban zeramika eta esan neban, ostras, horrelako zerbait, eta nire lehenengo Titontzia egin neban eta ez dakit nola zen, ez nengoen oso seguru, nora jungo zen nire enpresa, titiak egiteaz bizi ahal izatea oso, ez dakit, oso ikaragarria da. Emakume bezala nire gorputza zelako espazio okupetan eban ikusteko bezala hasi izan, eta nik uste dut Titontzi bat egiten dudan bakoitzea nire gorputza ohoratzen dudala. Niretzat guztina kriston deskubrimentua izan zen, ze materiala oso erabilgarria da edo plastikoa, baina gero eraldatzen den moduan, pasatzen dauen prozesua eta labean sartzea, urarekin moldeatzea, pieza maituta ikusten dozunean, niretzat ez da magikoa da. Oso urduri nagoenean edo jartzen nazela zeramikagaz eta zentratu behar zara, ez dakit meditazio modukoa da, edo jartzen zara edo gauzak txarto ateratzen direz, gero laberan sartzen duzu eta estanda egiten dau, edo egon behar zara zugaz, bertan, momentu horretan zeramikagaz. Bi modutara, alde batetik, momentu bertan ateratzen zaizkidan titiak edo, eta gero beste aldetik pertsona asko bidatzen dozte bera argazkia. Eskaera pertsonalizatu pilo bat eukiten dodaz. Ez dakit, haurdunaldiak, 5 ume edo 4 ume eukin dabezan emakumeak eta haiek ohoratu nahi daurie bere gorputza eta esaten daurie aizu argazkia eta egin tasa edo Titontzia eta dana dalakoa. Edo minbiziak eta hori niretzat superpolita dire.